Galuja, Oñatiko Sahararen elkartea da. Nire amaren izena darama Saharar kausaren alde borroka egin zuen emakumea izan zelako. Oñatin bizi garen Sahararak elkartzen gara bertan, eta Sahararen egoera azaleratzeko eta ezagutarazteko jarduerak egiten ditugu. Trautik da elkarte bat elbarrituai laguntzeko, emuteko bizibilidadia kontzientzia hartzeko jentiak. Gure borroka antirrazista eta dekoloniala da. Gure herrien kolonizaziotik eraikitzen den. Arrazakeriari nola aurre egiten diogun ikusarazi nahi dugu. Oñatiko Harrera familiak elkarte izaera sortu gabe, harrera inguruan edo familia ezberdinako bizipenai era bateratu bateno emuteko lekua, eta sortu altsakun beharrai edo erantzun komunitarixo bat edo. Alaitasuna. Lasaitasuna. Bizipoza guren bizimodua konpartitzeko leku bat da. Nere seme-alabak jaialdiak ikusi ahal izatea da. Udan batez be udalekuak, entzutia horra sarata hori udalekutan, eta emungonostan bizipoza alik eta aur geixenak eukitea hori bizitzeko aukeria.